Bizioaren proposamen manmian sartu aurretik, atal honetan egingo dugulako hurbiltze ariketa bat, ez? Ze koiunturatatik eta ze aldarteetatik hurbiltzen garen bizio elementuak planteatzera, ezta? Esan dezagun, zer baino lehen, badagoela gap edo eten handiegi bat. Batetik, euskararen prozesuan irudikatu izan dugun helburu finalistaren, eta bestetik, une honetan, egoerak ematen digun argazkiaren artean. Urrunegi daude gure realitatearen argazkia eta gure helburu finalistaren irudikapena, ezta? Eta hori kudeatzen asmatu behar dugu, ezta? Ikus dezagun hortalako, ikusteko nondik hurbiltzen garen argazkiaren negatiboa, ezta? Lehen marraztu dugun zuhaitzaren argazkia, baina negatiboan, ez? Abisatzen dut sensibilitate handiko personentzako behar bada gogor xamarrak izango direla orain datozen eskemako irudiak, ezta? Ikusten baldin badugu, ezta, lehen marraztu dugun zuhaitz horretan korpusaren adarra, esan dezagun, adierazkortasun arazo estrukturalak dituela gaur egungo euskaldungoaren multzo oso zabal batek eta hortik likido zati importante bat hortik ere galtzen ari garela. Hezkuntzaren adarrak edo hezkuntzaren estrategia multzoak ez duela lortzen ezagutzatik eragilera pasatzea, hau da, euskaldun osoak, bai, motivazio sistema, gaitasun sistema osoa duten euskaldunak ez dituela lortzen hezkuntza sistemak, eta hortik ere likidoaren zati handi bat galtzen ari garela. Helduen euskalduntzean behar bada eta ikuspuntu negatibotik motivazio instrumentala nagusitzen dela arlo horretan. Gure kulturgintzan digitalizazioaren fragmentazioak erasaten digula, gure kulturgintza, eta horrek arazo estruktura dakarzkiola kulturgintzaren arlo batzuei. Edabide egintzan ere gauza bera, garai batean aurrikusi edo pentsatu genuen edabide eskema inpaktatua dagoela fragmentazioaren aldetik, fragmentazioan funtzioak, komunikazioaren funtzioak minorizatuagotzen direla. Aisialdi antolatua momentu honetan nagusiki ez euskalduna dugula. Administrazioan, bai, zerbitzuak eta benetan lan hizkuntza eta zerbitzu hizkuntza euskaraz garatzen hamarkadak daramatzagula, baina asko falta zaigula eta bada motel goazela, bai? Lan eremua momentu honetan masiboki ez euskalduna dela, eta iaia esan dezagun erdalduntzailea ere badela kasu askotan lan eremua. Eta sustraiei dagokienez berriz, gizarte aktibazioari dagokionez, euskalgintza oso erakundetua eta oso sektoretua dugula, baina mugimendu dimentsioa ahulduta dugula, eta kontakizunean berriz, kontakizunaren arloan, prozesu honen hasierako, zikloaren, aroaren hasierako kontakizun bipil hori, ahultze sintoma adierazgarriak ematen ari zaigula. Beraz, nolabait esan da, hor badago horako eten handi xamar bat, orain marraztu dugun argazki edo marrazki negatibo honen, eta dakargun helburu formulazioaren artean, formulazioa baldin bada Euskal Herri Euskalduna, zer da Euskal Herri Euskalduna, normalizazioa, zer da normalizazioa, zer da normal, edo eta hasierako amets horren zera, formulazioa, funtzio guztiak beti euskaraz, zer dira funtzio guztiak gure bizitzan gaur egun egiten ditugunak, eta zer litzateke horiek beti euskaraz egitea, hau da, zentzu hortan hor ez dago sinesgarritasunik, ez dago fluxurik errealitatetik ametserako zubiaren artean, apurtu egiten da zubi hori,
ez du funtzionatzen horrela, ez da? Guztiari eusten dion kontakizunak eta horren proiekzioak, ez? Beraz, nolabait esan da egoera honetan dagokigu batetik urrengo aroaren edo urrengo arorako etorkizun irudikapen finalista birformulatzea eta bestetik errealitatearen planoan politikan jauzi nabarmena egitea. Hau esan da, irakur dezagun berriro sintetikoki egoera, ez da? Batetik bizi ditugu ezintasun estruktural batzuk, lehen labur-labur aipatu ditugunak, ez? Estatu politika bere gain bat egiteko ezintasun eta muga ezagunak ditugu eta ziklo honetan izango ditugu, bai? Hedabide markoa ere gero eta modu azkorragoan ezintasun esparru bihurtu zaigu. Erabilerarako, hizkuntzaren erabilerarako desabantaila linguistikoak ditugu, desabantaila demolinguistiko matematikoak ditugu, bai? Beraz, oinarri zaila zapaltzen dugu, oda ezintasun estruktural batzuk ditugu, eta bestetik ezintasun estruktural hoien gainean, ezintasun edo zailtasun estruktural hoien gainean, aro berri batek dakartzan inpaktuak aipatu ditugu laburtzeko bitan, ez da? Batetik globalizazioaren eta gizarte aldaketaren inpaktua, eta bestetik digitalizazioaren eta azelerazio teknologikoaren inpaktua, ez? Eta bien aldetik, bai, nolabait individualizaziotik edo hiperindividualizaziotik, aukeren menua zabaltzetik eta komunitatearen fragmentaziotik datorren eragina gurea bezalako prozesu baten oinarria bera inpaktatzen edo igatzen dutenak, ez da? Egoera horretan, esan dezagun, arrisku erreala dagoela 60 urteko prozesu hau lokazteko, ez da? Enpantanatzeko, eta atzera joaten has gaitezkela, bai, ilunegi jarri gabe, apreziazio honetan, baina atzera egiten has gaitezkela elementu askotan, besteak beste kontakizunean bertan, ez da? Belaunaldi berriek euskararen prozesuari hartzen dioten usainean, ez? Sinesgarritasun falta horretan, ez? Eta horrek eragiten duen ilusio igatzean, ez da? Horren sintoma batzuk igartzen hasita gaude belaunaldi berrietan, are umeengan ere, ez? Gero eta goizago, ez da? Eta umeek oso antena argia izaten dute olako gauzetarako, ez? Sintomak baditugu, ez? Atzera prozesu kezkargarri bat hasteko arriskuari dagokionean, ez da? Badakizue gainera, askotan prozesu fisikoetan ere, zerbait aurrera doanean geratzen denean edo pitxintxoa milimetro bat ere atzera egiten baldin badu, gero zailago izaten dela horren rebertsioa, ez da? Eta egiten inoiz zibilizareten kargatutako gurdi bat eskuz di animali gutxiago da gure etxeetan, eta bazoaz harriz edo eskombroz kargatutako gurdi bat aldapangola bultzatzen, eta gora doan bitartean nekez baino horzoaz, ez? Baina gurdia hasten baldin bada gelditzen. Eta deskuiduan benetan gelditzen baldin bada eta zentimetro bat atzera egiten badu, hasi zaitez berriz gurdi hori aurreratzen, ez da? Triple edo indar laikoitza behar dugu, ez? Orduan, uste dut, momentuak eskatzen digula atzera joateko sintoma batzuk egon litezke, atzera joateko inertziak instalatu aurretik erreakzio bat behar dugu, ez? Eta uste dugu orain dela, une erabaki horrean gaudela erreakzio hori artikulatzeko, ez da? Eta zentzu horretan, hemen planteatzen dugun etorkizun ikuspegiaren elementu klabe bat da, nolabait esan ezagun, kolpe sorta hauen kontzientzia baliatzea mugimendu martzial bat egiteko, nolabait esan, ez? Arte martzialetako mugimendu bat egiteko, ez? Hau da, datorkizun kolpea baliatzea oso ondo lurrean jarri gabe zenuen bigarren hanka atzerago edo hobeto lurrean kokatzeko, ez da? Askotan kolpeak baliatu behar dira baita ere
erreakzio egitura bat antolatzeko. Hori da, nolabait hemendik aurrerako minutuetan bizio mailan planteatuko duguna, ez? Bizio terminoetan mobilizatzeko arrazoiak baditugula, eta inpaktuoen kontzientzia baliatu behar dugula erreakzionatzeko indar moduan, ez? Eta justu datozen ataletan erreakzio egitura bat proposatzen diogu euskararen komunitateari eta bere eragiletzari.